Toma ya. Eta zuei bereziki, zumarte ezagutu eta hemen egoteratik. Eta guazen denok, egu berriei hasiera ematea, bale? Venga, bestuko dugu. ikasleak, eta hauek dira behaiek zuentzako intutena. Beraz, zuentzako, bi zentro bientzako, inorrez gelditzea eskutxik. Eta horrein urtean errepikatu behar dela.
esaten nahi nintzen, benetan kriston plazerra izan dela guretzako berriro ekimena eskuratzeko aukera izan dugulako eta zuekin momentu atsegin hau igaro dugulako. Gozatu alik eta gehien gabonak, etxekoekin, lagunekin, eta datorren urtean berriz ere seguru hementxetan optoko ikutu.